berandu egi. Baizu, esan beharko diogu, ezta? Bai. Ikusle Maiteak, antza denez, ez duzue behar bezala ulertu joan den astean helarazi genizuen mezua. Beranduegi bertan bera ustea erabaki dugu. Ez da txantxa, beranduegi lasterra amaituko da. Gorka, zer? Ez digute sinistuko. Ah, beraien txago kalte, nik eungarren egin eta ospa. Ba, eta nik. Ongi etorri berandu egina, 5000 eta 500 lagunek parte hartu zuten joan den larun batean Baionan Ipar Euskal Herriko Lurralde Elkargoa eskatzeko manifestazio arrakastatxuan. Bai, arrakastatxua, bai, baina Manuel Valls ekarri esan du. Ja, Manuel Valls, Manuel Valls, Ipar Euskal Herriko hiru auzapezetik bik bat egin zuten manifestazioarekin, baita kultur munduko 100 persona esanguratsuk ere. Gorka, bai, ongi, baina nik ez dut uste Parisek ainarra onartuko duen. Ixo, onartu eta ez onartu. Orantxe bertan gelditzen den zalantza honakoa da, Ipar Euskal Herriak independentzia bere kabuz lortu, ala gainontzeko provintziei itxaron. Beren kabuz? Ba, egualdea horrela hiltzen utzi? Zein importa zaio, ikualdea. Frederik Espainiak senatari sozialistak parte hartu zuen Lurralde Elkargoaren aldeko manifestazioan, baina bestelako proposamena aurkeztu du senatuan. Ipar Euskal Herrirako antolamentu eta kooperazio poloa. Poloa? Eta hori zer da? Ba, honelako zerbait, gutxi gora bera. Eusko tarra gira, Euskadi da gure aberria. Antonio Casas geologo espainiarrak esan du Zangotza ebakuatu beharko litzatekeela esa urtegiko presa arrisku larrian baitago. Nafarroako gobernuak erantzun du ez dagoela larritzeko inolako arrazoirik edozein istripuri aurre egiteko moduko arma sekretua daukate eta. Muzdeiren izenean, zabaldu zaitez! UPN! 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 Azkar, euskalduna datoz eta! Ez ubarkatu baina. Ezan gaitezen serioak horri ikusten denean miraria da eta mirariak ez dira existitzen. Ez direla existitzen? Nafarroan bai, mehira, kaneko diru guztia desagertu da eta inoek ez du lapurtu. Por cierto, lehengo irudi horiek zer ikusi daukate la Navarra Marítima deitzen den horrekin? Bale, barkatu da. Amaitu da gizonezkoen Espainiako futbol liga eta ez da ez denboraldi ona izan gure taldeentzat. Bai, nola esan ezakezu hori? Reala txapeldunen ligan. Alabesiko eginda. Bai, baina importa duena, Athletic, txartu. Tira, saiatu arren ez duzu Real Zaleon poza zapuztea lortuko, txuri urdinek denboraldi bikaina egin ondoren ederki ospatu zuten sailkapena. Asko itxaron behar da Athleticeko bazkide izateko? Itxaron ez, baina ordaindu. Kataluniako RC alderdia aztertzen ari da Ezker Abertzalearekin batera joatea hurrengo Europako hauteskundeetan. Jo, ze polita. Polita? Bai, koalizioa egiten baldin badute berriz etxetik gertu ikusi halko ditugu Vilafrancako kasteliarsak. ERC eta Ezker Abertzalea hautagai bateratuan pentsatzen hasiak dira eta Jose Mari Bakerok ezezkoa eman ondoren Martxelo Otamendi da hautagaia Katalunia Tolosa bezain ondo ezagutzen baitu. Lan handia izango luke aurrerantzean Otamendi izan ere mitinak Katalunian eta Euskal Herrian eman beharko lituzke. Jo baina hautagai norma batek mitin bat emateko denbora Martxelo Otamendi bi eman ditzake. Jaki batzuk debekatuta du ez balkate kalitate minimo bat ez balen bakatez segunte kompozizio garen. Jaun Andreok, inola ere eman nahi ez genizuen albistea eman beharrean gaude. Bai, hala da. Egoera gehiegi luzatzen ari zela iritzita, etak armak hartzea erabaki du. Hona hemen, beranduegiri esklusiban bidali dioten bideoa. Eta, askapenerako erakunde armatu iraultzaile sozialistak, Euskal Herriari jakinarazi nahi dio armak uztea erabaki ondoren, etxaiaren inmobilismoak berriz ekintzak burutzera bultzatu gaituela. Hilabeteak pasa eta aldaketarik ikusten ez dugularik, argi adierazi beharrean gara, eguraldi ona nahi dugu, ostia,
Eguzkia ikusi arte, tinko borrokatzeko konpromezua hartu dugu. Gora eguzkia eta askatasuna. Bazer nahi zu esatea? Zai arrazoi falta. Ba ez, izan zirelako gara eta garelako biso gara. Jotake iragazi arte. Denok eman behar dugu xira bat, gutxi batzuek aterkia eraman behar ez dezaten. Borraska da! Bide bakarra! Horren beste zile honetako lehiaketaren irabazlean orden jakingo dugu horretarako unaik bere esku inuzentearekin izen bat aterako du kono honetatik. Eta irabazlea da... Napoka iria erabiltzailea! Zorionak! Eta jarraian, ez ditu Izagirre gazte honetako argia astekariak dakarrenaren berri emango digu. Aste honetako azala, Lourdes Bendinueta iheslaria da. Sustraiko linak egindako elkarrizketan, deserriko 30 urteetako bizipenak eta egungo ametsak ekarri ditu. Berte Reformaz, Zumaian, mainguru politikoa egintzen, eta Mikel Azurmendik paperera ekarri du. EAJ-ko Jone Berriozabal, EH Bilduko Juanjo Agirrezabala eta PSE-ko Juanma Aramendi noraino plante egin eztabaidan aritu dira. Unai Break enpresa farmazeutikoen iruzurra azaleratu du. Frogak manipulatuz lortzen dute ikerketa ia denak arrakastatxuak izatea, eta horrek ondorio nabarmen bat du. Medikuak ez dakiela zehat, eskuartean duen botika noraino den eraginkorra. Eta segidan, Antion Arzaren elkarrizketa. Kirolaria da eta bizitzan denaren gainetik indarra transmititzen digu. Aurkitu nuen eskala da eta hori gurtzen zitetan gehiena. Tartan dena utzi nuen eta zientzen eskalatzen lagunekin, biz mendiko bizikletaz zibiltzen, aizpitartean sartzen, espeleologia egiten, nolako gauzak. Osa, denetik? Eta, bai, pixka denetik. Gora, bera, lurrazpian, bai. Antxon Arza iruindarra kirolaria eta enpresaria da, baina batez ere, abentura zalea. Reyes Lintxe eta kazetariak hitz egin du berarekin. Joan nintzen, larogeita lauean Himalaiara, mendira eskalatzea, eta tifus bat harrapatu nuen, eta orduan indarra besoetan harrapatzeko piragua zibiltzen atzik nintzen, eta hemen txebertan montatu nintzen lagun batekin, hemen Uztama eta Arga ibaiak elkartzen diren lekuan, hor sartu nintzen dire lehenengo aldiz ibaian. Piragua zibiltzen zen jendea bakarrik kompetizioa egiten zuen. Eta orduan hasi ginen, ibai berria jeisten, Pirineoa deskubritzen, hortaz pionerik izan du ginen. Eta ala ezagutu genituen, bai Pirineoko ibai asko ezagutu gabe zeuden eta guk izan ginen lehenengoak jaisten. Eta horregatik ezagutu ziguten telebistako jendeak eta hor eurekin hasi ginen programak egiten. Hori zen Alfilo? Alfilo, bai. Bai. Eta 88an edo egin genuen lehenengo programa. Hilabete baldan egiten genuen ordu erdi botatzeko saio bat, bai, programa ordu erdiko programa. Nik hori zen nahi, 88tik 2000-tara. 2000an istupo eusen nuen, eta orduan ja utzi nuen, Alfilokoa. Hamabost metrotik bere erori saltu egin nuen, eta ongi erori beharrean, leuna, plano, erori nintzen. Eta orduan, karo, ura hortik gora, hamar metrotik gora da, ba, zementu atzala. Baina piraguarekin. Piraguarekin, bai, bai, bai. Eta orduan, bizkarra zurra, komprimitzen da eta apurtzen da. Horein dela urte pila, bizkarra apurtzea oso gauza desberdina zen. Ez zeuden alako inventorik, ez aulkiak, ez elektrikorik, ez zegoen ez zerrez. Eta hori asko aldatzen du eta asko laguntzen du gure bizitza aurrera jarraitzeko. Horein dela 45 edo 50 urte, jendea horian giltzen zen eta bi hiru hilabetetan hiltzen zen. Izan du da problema oso handia, zeren katolikoak ez da dute erabiltzea zelula madrea, eta hortu izan du da guretzat izugarri kalte handia. Osa, egon du gira, Aznar iritsi zenean poderrera hemen, eta Bush estatu batuetan gelditu zuten investigazioa zerora. Eta orduan hori izan duzen frenazo oso handia mundu guztian. Nik beti izan du niretzat, kirola ez da importantena. Importantena da taldea, lagunak, mendian egotea, lasaitasuna, natura. Eta jendeak euskiz du ulertzen, futbola jolastu, baina jolasteko, bakarrik.
Gehiena joaten dira kompetizioa egitea eta kompetizioa bukatzen denean futbola utzi dute. Esate baterako. Egiteagatik ez du inork egiten eta nik hori, ba, nik gustorako hori egiteagatik, ez jolastuta kitxo. Nahiko da. Eta beharrezkoak denetan, ilusorik ez dauzu, ez duzu ez dara egitekorik, ez bizitzan, ez lanean, ez kirolan. Herrioak eman dio arnasa herriari historian zehar, eta hala ematen dio oraindik. Jorge Oteizak baliatu zuen irudi ederrak zentzu bete-betea du gaur egun ere. Marea gora datorrenean hartzen du arnas herrioak, eta marea beherarekin batera botatzen du. Auskaloko denboretatik egunean bitan errepikatzen den arnasketa horren erritmoan bizi izan da horio. Beti herrioari begira. Beti haren menpe. Oriotarren herri kurrikulumari buruzko bideo hau osorik ikus dezakezue gure multimedia kanalean. Oriotarren ezagutza, tradizioak eta nortasunak bildu nahi dituen proiektu pedagogikoa da. Euskal kurrikulumaren gerizpean herriko kurrikuluma sortzen ari dira. Gure nortasun kolektibo hori, ez? Gure imaginari hori. Eta ni oriotarra nahi zarro esaten dugun momentu horietan, ba, bueno, guzti hori da nahiko gineke ba, biltzen eta kanpora proiektatzen, ez? Eta lehen, ba, bueno, transmisio hau dana modu naturalian ematezan bai, bai etxian, bai kalian, baina gaur egun, ba, bueno, gure aurre eta gaztiei hau dana transmititzea ba, saiagoa itentzaigu, ez? Naiz eta komunikazioan garaian bizi dean, eta mila baliabide ditugun, ba, transmisio natural hori, ba, bueno, ba, pixkat, ba, hor gelditu da, ez? Horregatik, guretzat ezinbestekoa da, ba, zerbait, antolatu eta idaztea, eta horregatik nahi duguk gure kurrikuluma sortu, ez? Ba, transmisio hori bermatzeko. Orduan asmoa zein da, ba, asmoa izango da, herriai buruz dakagun jakintza guzti hori bildu, gure ondare komun hori bildu, eta antolatu eta idaztea, ez? Eta eskoletan erabilialkoan formatu batean gaina, ez? Nola baiteko aplikazio pedagogiko bat itea guzti horrei. Beste 80 urtean dokumentala ere sareratu dugu. Euskal Herriko Bertsozale Elkarteako 25 urte bete dituen honetan egindako dokumentala da. Elkartearen sorreratik anibilitako 10 jende elkarrezketatu dituzte eta etorkizunari ere begirada bat bota diote. You hear about Bertsolari, but this is Bertso sound system. Aurrera Simba. John Myers, I am so proud to be here this evening. Bueno, gure proiektuak 25 urte betetze ditu, ez? Eta, bueno, urte horietan besteak beste elkartearen eraginez gauzak asko aldatu dira, ez? Pentsa, orain dela 25-30 urte bersolari jaio behar zan. Eta gaur egun ba bersotan ikasten da, ez? Amurizak begiak ireki zizkigun, baina beste asko, beste ate asko ireki behar izan dugu, beste beste ikasgela mordo baten ateak ireki ditugu, eta ba, gaur egun ikasturte bakoitzan 17.000 aurrek lantzen dute elkartearen bidez bersolaritza. Zenbait herrialdetan ezinbestekoa izan da elkartearen presentzia bersoeskolak sortzerako orduan. Etzen egongo bersoeskolarik, elkarterik izan ez balitz. Eta gaur egun bersoeskola mordo badaude. Bai Araban, bai Nafarroan da bai Iparraldean bereziki, baina baita Bizkaian da Gipuzkoako zenbait lekutan ere. Asteburuan izandako literaturia eta IH11 kolore ekimeneko argazki galeriak ere topatuko dituzue gure webgunean. Thank you.
Horrez gain, solasaldien eta film laburren kanalean ere elementu berriak gehitu ditugu. Eta orain, The Arlotesen 8. atalarekin uzten zaituztegu. Besterik gabe, datorren astera arte. Aizu, Lady Mari, nola esaten da? Azpeiti edo azpeitie? Ignaiken bezala. Nola nahi dudan bezala, baina hola ezin da. Ignaiken bezala? Ez, ikasten ari dan batek behar ditu gauzak argi, Lady Mari. Ikasan nahi deke. Abai, ba orduan azkoiti. Ez, azkoitie. Ez, azkoitixe. Azkoitixe? Kakarza da, jarri behar lotez. Oso aserre altzegon bego. Bazakik oso lerdua izela, baina ire markak puskatu itu ben, eh? Joe, izugarri sentitzen dinat. Gainera, bego asko maite dinat. Altxaburu, mutiko? Eskatu jo barkamena benetan, eta pasako zaiok. Bueno, guain humorei pixkot. Tabernari, tabernari eginen diagu. Tabernari, tabernari! Zer? Tabernari, tabernari! Zer? Sueps bat. Sueps bat? Guk euskaraz, sueps zergatik ez. Tabernari, tabernari! Zer? Tabernari, tabernari! Zer? Tsunami bat! Tsunami bat? Elorri san tsunami, bindarta bizubi, iraganeko! Opa, inigito! Enaukela inigito, Harry Potter! Zapito orduan? I, ikusi aldezue atzekoi! Bai, zeba! Hoi ez alda txerra bolina, ripeko baterie. Ba, ez dakit ba. Nik uste baietze. Talde hoi mitikuadek, ta txerra nahi duludue. Jotzen artista, tipo jatorra eta gaineak gehia. Ta inezkerti harta radikala den Euskal Herri zantu ontan. Joan nahi ba, berarekin hitz egitera? Nei lotxa mateziaki. Bakterius, hori ezagutzen alduzu? Bai, txerra da. Zeba. Inaren idolua da eta hor dabil, zerbait esaren note dion... Oso jatorra da. Ala motel, aitzakirik ez, eh? Ez. Baietz. Ez, hostie. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Baietz. Bai. Neu Juan Marco diat azkenian. Opa, zutxerra zara ez da? Riteko bateria! Bai. Betxu, nire lagun niniren idolua zara. Gure taldeko bateria da eta gainera zu bezala gehia. Eta ez da usartzen zurekin hitz egitera etortzen eta hemen nagoni, izotza puskatzen. Baina, ez dut koska egiten, eh? Basai gutil. Kaizo. Kaka eginda goiz, apitxo. Lasai, neuk hitz egingo diat. Ba, musika talde bat zaukagu, eta gainera, Enamorado de la Muerte kantaren bertsio bat jotzen diagu euskaraz. Joder, no jodas. Hoi zera? Ba, etorrien saiora motel. Porrotxo batzuk erre, garagardo batzuk edan, Terri! Hori ikusi behar da, bai. Aupa, bego! Ara, zuk obeto du superpani pese egitean eri, eh? Joe, barkatu, bego. Izan istotzut ba. Eta nola guan zuen zazoie? Ba, denetarik, ondo, gauza onak, gauza txarrak, baina bat ezeo onak, noski. Eta roka iretzako? Ba, niretzat, ba bizi modu bat, bat ezeo, ez dakit jarrera bat, patata bat. Baina, desfase asko ez da?
Desfase bai, bueno, ez dakit, desfasea bai, drogak, iesa, lagun asko joan ziren, baina lagun asko ingenituen, eta hori izan da batez ere importantena. Ba, ez dakit, ba, jaten ginen 20 pertsona, 20 lagun, Bartzelonara, autobusean, batzuek dedos, autostopen, eta gaur egun oraindik jarraitzen dugu, biltzen, ba, 40 lagun inguru, urtero egiten dugu baskari bat, eta baskari eta jaia, klaro, noski. Hori da, hori da. Elkargoare eskadarlaek, ai! Antonio Casas, biologo espainiarrak esan du... Antonio Casas, biologo espainiarrak adirazi du... Joder! Amaitu da Espainiako gizonezkoen futbol... Amaitu da Espainiako gizonezkoen futbol... Amaitu da gizonezkoen Espainian... Kataluniako RSC alderdia aztertzen ari da eskadarlaek... Ezker Abertzalearekin batera joatea koalizioan dituta. Ona hemen, berandu egiri, ostia.